Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Apa! No, ai, ez que ez dakat kasko, zuek esan. Ja. Ai, ja! Ja, barkatu, ez que zaizkit gustatzen. Ez, ya está, bea. Kendu, bueno, eta orduan... Apa! Kaixo! Ai, ama! Uixue! Ja, ez ekarri bai liburua firmatzeko Pablo emateitelako. Bueno, ekarri dezaken hau, eta Janis Joplin, eta ekarri... Ez, baina esan dut, igual ez da momentua, ez? Bueno, ja está, indezu, esan dituzu gauza guzti... Ez da, asko zege jo... Ez gehitzeko, zuek ere, ez tezue... A ber, barkatu, baina... Ez tezue hor gehiagi, porque... Lan gutxi. Guk lan egin nuen aukeratzen horrekarri. Ei, bai. Bueno, gauza pila esan dituzue, nei kutretasunak ingenitu naiz. Orduan, nire galdera da, osea, jendeak etxi egiten du kutretasuna, hau da, mediokridadea ez azaltzeko. Bai. Bai, jazta. Bueno, pues Bukatu da, bagoaz. Bagoaz, Bueno, jazta. bai. Edo, garaiz etxitzen badezu ordun da, etzera hain mediokrea. Ulertzen, porque zu konturatze zara. Esatezu, hau ite badet, mediokrea, oza, mediokretas, kutretasuna erakutsiko dut. Orduan nila oza... Ba, hori da, bere izebarena kontatu duen horretan, Bere izebarena, claro. Osea, da, ez iristeko mediokridadeak harrapatzen zaituen puntura. Claro. Lehenago, etxi. Hostia. Bueno, orduan, bueno, hemen, itzein dezu, baina nik hau entzun nuenean, etxitzea, osea, badakizuek zeatela jende oso, ez dakit nola esan, azkarrak, ekintzaileak, Bai. denak ez geha hoi, oide jakin dezazuen, zeaten mundu batean, non... Azkarra, horregatik maratoiarena. Claro. Eta, baina denak ez gaude, orduan batzu etxitzea, super ondo iruditzen zaigu. Noski, oso errez. Bai. Osa, adibidez, zu mendi tontorro bat bazoaz. Tontorra hor dago, ni nekatu naiz hemen, zerta jun behar da gurutze ikutzea. Jazta. Iritsi gara, hemen gaude. Orduan, ni oitakoan ez. Eseri naiteke, amaiketako hartu, eta gurutza izikutu, Eta jun etxea, lasai. Bueno, orduan honekin. Positibo bezala, aipatu dezu ere, baina beti oso sakuntasun. Bera, balima dakazu. Metafora bezala, norbait ikuste bazu burua paretan kontra behin berriz ematen zeharkatu nahi dulako. Horri esan behar, etxi. Metafora bezala edo... Metafora pareta, baina adibideak jarri. Adibidez, zu dakazu lagun bat ustendunak, iteitula superondo paella, sopa, pizza, eta igandero gonbidatze zaitu jatera, eta ala, pizza, sopa. Esan, etxi. Osa, ulertzen, utzi hau egiteari. Norbaitek esan behar dio, ez duzu ondo iten, etxi. behar dezuzuk. Jutean, ja. Bera pozia. Baina ez du ondo iten, da berari da esaten leku guztitan, eta jendea berari historia gustatzen zaizkio, eta neire bai. Bale, ez que ez da hori bakarrik, ulertzen, gero kontatzen du, jartzen ditu sare sozialetan, mere mierda, jende guztiari daia, izketa merari, zuk maite dezu nola bait, orduan esan nahi diozu, etxi, ja, pixkatola, boro biltzeko. Bai. Bale, edo hori, arropa paritzen dizu, puste dulako dala, ez dakizu, personal shopper maravilloso bat, mierda bada, pues etxi beharko du noiz, bai? Zuk esango diozu, ez oparitu gehiago, ez da konturatu ez dituzula jartzen. Problema badaka pertsona horrek, ja. Esan beharko zaio, ez? Karo, etxitu behingoz, mesedez, ez? Eta daude beste batzuk adibidez. Hau ja nere adinan asko gertatzen da, Zu izan zara lo más parranda iten. Izan zara. Baina ez tezu etxi nahi, ulertzen? Ja. Zaude oaindik hor, ez? Eta zaude erronka bezala. Osea, nei ja ez dit ondo iten, zerbait, orduan hartuko ditut, ez dakizen bat suplementu, alkolak, ulertzen urrengo egunean hilda ez agertzeko, ez? Eta hor jarraitu, pena asko ematen. Porque, claro, zu kalian ikustezu, noa zuaz. Orduan, momentu batean etxi egin behar da. Osea, igual ja parranda, ez dakizu, ezin duzu azte bukaero egin. Ikusten jugu, gero. Ni alde, Azte bukarero adimatekin parranda. Bueno, ez dakit. Bai, ni alde,
gibela ez dago alde, osea, ez Ja, dago ja, alde ja. gauden, ez gaude. Ez moralki, bueno, porfa, mesedez, ez zan hortik, zan, aizea, ulertzen, osea, metamorfosizatzen, osea, Ja. Edo egin daiteke parranda edan gabe ere. Aste bruro. Bai, Edo zina deinekin. guztiz ados, etxin beharko du orduan, alkoholakin. Ni naiz, Ni, bueno, ja ez, nitzan baina umiak... Etxintzen duen. Bai, Bueno, baina umiak, eta podcastarekin hasi ginen ertzailea zinen. Ez? bai, Orain ez? ez. Baina ezta. Seguro. Bueno, ez, bat artian bat edo, vale, a ver, ulertze, porque etxi behar da, lo justo también, Partzialki. Partzialki. Gainera, etxarenean erretzailea etxitzea da erretzea. Etxitzea da, erretzea. Eta etxitzaren alde gauden. Etxitzearen alde Claro, gaude, claro. orduan, ni Gaur etxingo, super ondo, osea, ni nago, osea, super ondo guzti hontan, iten dut, aldea negatiboa eta positiboa uztartzen dugu, eta hau gara gu, porque hau ere bagara. Hau ere bagara, da. Ibai. Bale, orduan, ta nik ere baneuka, baina, klaro, eske pixkatka bertsolari askokin ninguratuta zaudenean, etortze zaizu, ta nik baneukan. Bueno, hor momentu batean, ez alkoholiko nekin nahi, hor momentu batean, etxi egin behar da. Igual, hobe gaur, etzi baino. Ai, eta lapurtu inizu. Lapurtu inditu isuek. ¿Sabes tú? Ez nuen espero. Hombre, bueno. Orduan hori, pues bizitza hontan lasai hoi asko gustatu zait. Lasai bizitzea, zorion hoi ez alda etxitzea, karo. Ez que, nola zeaten, Denak hortagoaz, como lasai bizi, onartu, hoi ez alda etxitzea. Ke putada egiten diguten, baina gau, ezin behar dezu. Bueno, insomnioarekin, esan dezulazuk. Eske ilusioakin, ez dut loiten. Uxue, duela minutu batzuk esan duzu insomnioa daukazula. Nereari ilusioa ingo jo, baina bain badak insomnea zehala. Igual, Bera ere bai, baina... orduan, karo, ez da, Bai. gelditzen da, ilusioagatik ez nulo egin. Hombre, igual, bai ez, ulertu dudala, Ez que motibo asko egon daitezkela. Bai, eta beste bat esan dezuna, behin lo hartuta? Karo. Orduan, igual insomnia ez daukazu, dakazu putada bat lan nahi behar da laurrengo goizian, Ez porque... que bi insomnio mota daude, bea. Vale, eta? Bai. Behin Maialen Lujanbio kantatu zian, honi insomnioa dula iruditu zaio. Kristo grazia entzian. Baina, karo, baude batzuk lo hartzeutenak segituan, baina igual gero esnatzen dira Vale. iruretan, eta ia ezin duten loin. Vale, zu ez. Ni ez, ni bestea. Bai, orduan horregatik igual da, ez da insomnia, da bizitza, besteak esaten dura, etxi gehala, zeitan, zuk uste, zeitan ez natu behar Nire badezu? jaiki behar zeitan. Bueno, baina asko zeberan dugu jeiki, osea, a ber, usue, umia dazkazu badakigu, osea, ulertzen. Baina Wikipediak esaten du. Besteak zaintzen dizkiola, hombre, claro. Ja, bueno, Wikipediak dio. baina zeitan iguales, baina, hombre, Gauzak aldatzen dira. nahi bai. Bueno, total, que igual problema, sistema, aipatu da, menua Ez eta egia da, karta. baina horrengo goizean ez bat zenu jaiki behar, pues behin lo hartu eta egingo zenuke lo luze, eta ja. Claro. Baina eski ilusio, benetan, hau ez da broma bat, ilusio egiten dit, eguna bizitzeak. Ja. Goiza disfrutatzeak, orduan. Bai. Dana nahi dut. Zertzara neguko Romantika, Claro, egia da, primavera, Primavera. ezin da. Ani, hemendik, neguko Neri berdin zer ordutegiaren gaua kontra. galtzea. Zer? Neguko ordutegiaren kontra, hemendik. Ordu aldaketa? Ja, nire bai. Baina orduan, goiza nola aprobetxatzen duzu? Ez, esan nahi dudana da, badago jende bat, gaua aprobetxatzen badu berdin zaiona goiza galtzea. Vale. Ni orain jende eta mota nere adinean, orain, lehenengo, Bai, nahiago dut, aldatzen. Vale, alderantziz. bai, Ja. gaua galdu, Ja. gaua ez bizi, egun sentia eta goiz luzeak bizitzeko. Vale. Zu atera zaitezke, alkoholiko hau etxakun behar dunean, zu atera, parrandan, adibidez. Ez parrandan, ez? Ez que, ez egin gustatzen. Parranda, etxai guz. Ke guai. Nei, Zuri, galdera ona. Nei, ikusi zaitugu, Grego? ja. Niri parrandan zuen kuadrilak beti ematen ditin bideo. Hau ipatu izan dut. Bai, gustatzen zait, ja, jazta, ez dititen. Zuk ikusi ninduzun egun hortan, da beste bi, ez dititen. Guain, ikusten man nauzu, ikusi nauzu. Oire bai. Hori bai. Hola da, osea, kartutxoak aprobetxatu inbehar dira. Oire, hola da. Bueno, nik hemen neukan usue feminista. Delakoa.
Delakoa. Eta, uxo, ausarta. Delakoa. Baina, gero esan dezu, ausarta bezala beste norbait aipatu dezu. Nola da, nau, Zuk zure burua, Zure burua ez daukazun autopertzepzioa, eta kanpora ematen dezun irudia, askotan, ne oso ausarta iruditzen zait. Hombre, indituzu gauzak telita, Que etxe izan bat zenu. Ez que ausarta eta beldurtia da etxita iraun bezala. Ja. Elkarrekin duaz. Ba, izan dezu, bipolarra, Bipolarra, total. Ondo. Bueno, gero hola, heteroegia. Bueno, zesa merde bota. Ez gara gu. Da, menu. Da menu. Menu hartu behar. Ja, pues, hor bai, gero karta jungo gea. Karta. Baina guain, pues estamos en menú. Ya está. Copa la casa. Ya está. Orduan konformidadea, itxarbera galtzea, vale. Eta etxi eta gero, hau oso interesgarri, etxi eta gero, abismoa, esan du bera. Nei lasaitasuna. Neire bai. Bai, Buah. Ez kau gondik ez dakite, Bixue. Ja, eske, oso bestia. Oso bestia. Eske txitzen desunean batu zaude, tenkatuta zaude, ez? Osa, hor aldapan gora ikustezu gurutzia, eta momentaten zatezunean, tespanoa, Ja. eta batean zatezu, ui! Ni azken, Ja. hola, denboraldi honetan dakat, etxitzearena edo beldurra ez, mediokriadea, porrota, igual dena lotuta, nire burai esate, etzea ziru jaua. Ja. Etzara, osea, ulertzen ez dut, un trasplante, bihotz trasplante bat ez detin behar. Orduan, txika, pues lasaitasuna, ez? Bueno, badakit hau, pues bakoitza, bueno. Eta gero, hori lana da arazoa, eta, bueno, galletak infusioan. Pues superdebate bat iruditzen zait. Venga, guazen. Ta Ze ze bandotan galleta. zaude? Ze Importantea galletan. badazte galleta. Kilin. Oiek, of course. Baina egia da, urberotan edo urrotzetan busti gauza bat diferentea dela. Bueno, igual zuei ez zaizkizuelako ozten infusioak, baina batzuei oztu ite zaizkizu. Ja. Osten zaizkigu, baina ez duzu busten galleta Bai. oz dagoenean, bero dagoenean, ez? Are gehiago, baldin bakazu Maria, esatezu, pues hobeto, porque ez zaitingo bapatean desegin. Bueno, Zergatik itxoin hori zutu Galleta berko. Maria berotan desegiten da. Eta Ta gero hotzetan ja- ez. Ematen duen ez, Gutxiago. ni ez dut probatu badezpa. Claro, aspiroa gori da. Gutxiago ez, aspiroa. Denbora emateizu, iteko eta haua iristeko. Berua badago itezu, eta hor gelditu zaizu, eta gero da mierda bat, Bai, porque hori ja, badakit, hori ez dakizu badakit, bai. nola hartu. Maria baino okerrago da Tostarrika, Costa Rica. Baina Tostarrika que oso fina, puntu justu hortan ze onda Eta dan. Maria ere bai, Nahi Maria, bai, Mariaren alde, Ni Tostarrika gehiago, Bueno, Zergatik dituzue galletak, banaka edo binaka? Segun ze galleta. oh, Mariak binaka. Binaka. Nik banaka, Binaka, Beste berrogeita ikara. sortzi Ari urte zait arte gustatzen- binaka. Gure etxean azken aldian esnea eta galletak eta asko jartzen dira jarri dira praktikan. Bai, Gauza asko batik. Galleta mota asko daude eta asko hori zei gustatzen afal ondoren jatea, rollo galleta bakoitzetik bat, kanpurriana bat, Maria bat, txikilin bat, Tostarrika bat. Ni personalki zereal zaleagoa naiz galleta baino. Bai, bueno, bai, nahi zerealak, bai, claro. Es que... Ere bai, baina orokorrean galletak Erabilgarriagoak dira. esnearekin, Es que ja, bueno, orduan, asko gustatu zait ere, ez naiz lotxatzen gizakia izateaz. Baina puntilla Txenoa hori, bezala. Lotxatzen naiz Txenoa espezie, bezala. A ber, eske gaur Trumpek irabazi dula, esan nahi dut espezie bezala. Aspaldi. Orain dela Xabarra, aste aspaldi batzuk irabazi irabazi zuen. zuen Bai. Trumpek ere bai. Hori da, Pare gaur bat ez. aste dela. Gaur ja hasi gara beldurtzen. Bai. Bai, bueno, hori espezie bai, baina izat individualki, bueno, ya está, Snoopy. Oso, Bai, laburpena. Ya está, nik uste Snoopy, ze polita. Jo, bai, atera, jun mesedez, hemendik aurrea, osea, ez, saio bate atea. urrengo liburuaren azalean Snoopy bat. Ai. Bai. Igual ezin da, porque marca registrada, no sé qué. Lehenengo idatzen Ai. bar. Bai, hori ere, bai. Bueno, Igual ezin da, porque ez dago libururik. Bueno, orduan, bueno, pues honekin, ya está, indeu, karta, infusioak ondo galletekin, ogia uretan, Ez.
Bueno, a ver, porque Trumpek irabaztu, igual, a ver, bukatzen dugu ogia uretan. Bueno, hola ezin da bukatu. Apa, Snoopy! Aupa!